txorinetarrok, ongi etorri beste programa berri batera. Atzo abixau gauen, gaur egun libria daukagula, gaur ez da tradizionala, ez da dultzia, ez da famatuen errezeta. Gaur da, gure errezeta bakoitzak nahi zauena. Orduan, nik ekarriot errezeta bat, oinala 3 urte egin nahuela, baina apurtxo bat desberdin, txorien hasi nahuenean, eta enitxun, honek alberginiolan biribilkiak kaneloiak izango bazien bezala, baina initxun beteta egaluziakin. Egaluziakin, piperegosixekin, eta gaur ingot beste betegarri bat, rikota gazta, zia zerbak, eta tomate saltza holan on batekin. Beraz da, hau dela nire errezeta klasikoa, ez da aste azkenetan jartzekoa, baina, nire etxeko klasikoa behintzat bada. Hemendik urte batzu barru jarriko dute klasikoen egunean jarriko dute errezeta. Bueno, ez dakit. Lan egin biko da gehiago. Eta zuk zekarri oso zigor? Nik ingo dituk, olako kukuilu batzuk, ingo dituk plantxan, eta erolako romesko saltza batekin, idia zabalgazta, antxo batzuk, zerbait pikatzeko, sarrera moduan, erraxa eta gozo-gozoa. Euskaldun katalana. Bai, mix bat ingo du, mix bat. Oso ondo. Nire errezeta esan dutzu dena, albergini beteak, holaxe joango die. Tipula eta berakat txikituak erregoziko ditugu eta gorritxuta dauzenean tomatia gehitxu eta erregozi. Mandolina batekin alberginiak fin moztu da gatzakin gordeko ditugu idestontzi baten. Bitxartian porrua erregozi eta gorritxuta daunean zia zerbak gehitxuko ditugu. Kosinauta dauzenean engo betegarri bat, rikota gaztakin, arrautzakin eta gazta ondu birrindu apur batekin. Alberginia xaflak betegarriakin beteko, kaneloi itxura emon eta gero izango da tomatia birrintzia, labeko erretilu baten oinarrian jartzia eta gainean albergini biribilkiak eta azkenik gazta apurtxua gehiago. 10 minutuan 180 gradutara eta badaukau. Beraz, azgaitxez, lana badaukau aurretik, beri izate dutzuetena, erresa da dana, baina pauso joan bida. Eta lehenengo ingau, tomate saltza hasiko gara abiatzen. Horretarako, tomate saltzak pila badauz, baina niri gustatzen gat txerri tomatiakin eitxia, zehointxe, udazken partian tomatean denbora lixea ez dala, txerri tomatiak badauki holan zapore intentsua edo kontzentratu itxen hor tomate txiki horreitan, eta, da apurtxe bat gozu haua, tomatiak beti badauka azido puntua, baina egia da txerri tomatiak badaukala gozo puntu hori da, azukria gehitxuarik, netzako oso ona dau. Azukria ere gehitzen badigu, ez da gertatzen. Koiaraka txikitxo bat, tomate saltzai beti bota izan zaio, eta kalterik ez digu, ez pentsa, egunero danei azukera pila gehitzen badigu, baina neurrian, badakizue, hor dagoela gakoa. Eta gakoa guk, kaneloiak gaur, zenba kaneloi inaute ditugu, txorienen, inditugu... Aragingolako baino gehiago? Ez, noski. Baina, batzuk egin ditugu, Egia esan, kaneloiak hemen inditugu dolestez beteak, soberakinez beteak, oiaskoarenak, txerrikiarenak, arraiarenak izan ditugu, eta azkenean kaneloia, hemen askotan aipatzen duguna, bada zerbait, olako gixatu bat erosobratzen danean, pasta hau hartu egozi, eta biribilkian bildu, eta gero gainetik bexamela tomate saltza bat ere. Ez duzu ezetan zerbait oso komplexua egin behar, ero gixatu hori egiteko erabili duzuen saltza bera gainetik bota, laberatu gazta pixkatekin, eta zoragarri geratzen da. Eta kaneloiak aipatu, eta zetortzen da burura? Azulen aipatu zuna, mixa euskal katalana, katalana, Katalunian daude, kaneloi famatuenak, eta nik ekarri zizu batzuk ezaguneak direnan, eta Michelin izardun jatetxetan oraindik kaneloiak eiken dituztela. Bai? Badaude batzuk, beti hor dago. Hori gabonetan eiken dira, ez? Bai, oitura gabonetan jateko. Eta Nandu Jubanin kaneloiak, esate dute haue direla munduko berenak. Munduko berena bezala, baina bertako baserriko oiaskoarekin egiten ditu, honek kan Nandu, Nanduren etxea, jatetxea dauka, Michelin izar batekin, eta honenak oso famatuak egin dira, eta antza, gabonetan dena juten dira. Gero dauk, Carme Ruskadeia, famatua, 3 Michelin izar izan zituena. Leno, sukaldari izan baino leno, hau izan zen, harakina izan zen. Eta orduan, badauka mundu horrekin eta zerikusia, eta berak ditu haragi kaneloi batzuk, antza, izan beno, hoi ejan eta zerura igotzen zarena. Gero badaude, Joel Castañenen amonaren kaneloiak, amonarena betiko zuenak. Gero badauzkago beste batzuk, alberginia kaneloiak, eta esan du, oiba, patriena modukoa. Ez, aie dira beste, gaina da. Hartu eta inbar duzula alberginia liofilizatu iten du, eta ez da izolako super mega sofiz den kaneloia. Ez du bain besterako ingo.
kontua da hori, kaneloia maite ditugula eta alberginiana badira, zoragarri. Eta gainera, zia zerba badituzte, burni gehiago. Hori da. Ez, mito bada. Bai, bueno, ontxe kontako estazu mitoa, baina alatabe kaneloiak normalian pastakin eitzen die, pastakin bidintzen die, eta honik kaneloia deitxu dutziet, baina, bueno, holan puristak basarie biribilkiak bai, aldotzazue deitxu, ze azkenian, bueno, pasta ez daukie, biltzen doiena hori da. Forma eman dio kaneloia. Forma, hori da. Beraz, baina egungo da bate bakitzu. Hau nahi hamburguesa esengako dituz ez dauka aragirik, honek kaneloia esengako dituz ez dauka pastarik, bueno, biribilkia zuentzako, eta danuk posik. Alberginia biribilki beteak. Hori da. Nahi baduzue, baina ez. Kaneloiak esan da, bueno, gero jendeak azaldu. ulertzen Hor hau. beti zerbitzariak azalduen bardu. Joten danean. Bai, kaneloia, alberginia. Bueno, azkenean iten duguna da, bildu iten ditugu, ez da izet, azaldu, eta listo, ez da problemaik. Espinakana zeatik nundizi joan, bakizue, bueno, beti entzan izan dugu, Popeyeri esker eta burri asko zeukatela eta hori, bueno, utz baten ondorioz izan zen. Hor zegoen Erik von Wolf zientzilaria, alemaniarrak, hartuta naztu zen, eta 100 gramoko 4 miligramo beharrean 40 jarri zizkion. Utz bat 4,0 zan, eta 40 ulertu zuten, eta hortik atera zen, 40 miligramo dauzkatela, eta hori pila bada. Pila bada, zen, hor, haue baino gehiago, dilista dauzkate. Gehiago dauzkate, txirlak dauzkate, txirlak 7 miligramo burni dauzkate 100 gramoko. Orduan badaude, ondo dauela, 4 ondo dau, baina, karo, konparatzen duzu, 40kin, eta, bueno, 10 aldiz gehiago da. Orduan, gero gainera, bueno, espinakakin hor daukagu beti Popeyen oroitzapena daukagu, bueno, garai hartan sustatu behar zen barazkiak eta jatea, eta, bueno, Popeyen, ez dakit, personai asmatu zuten, espinaka beharrean, orduan tokatzen zen espinaka saltzea. Gaur egun izango zen proteina jandar du, Popeyek lata iraki eta handik ateratzen ziren. Alata be, nera mamaterek beti kontatzen da biztorixia, eta nira itxa 60 pikukua da, ez dakiz urtetako 67, 68, eta 70 hamarkadan, hori ez, Popeye oso ospetsua esan, eta berak marrazki bizunak ikusten zituen, da ama materei eskatu zotzan, ama, nahi dut, zia zerba Popeye bezala izeteko. Probauz itxun behin, eta ez. Osa, marketinga basauen, da saltzen zan, baina etxera heldu orduko da. Hau da Popeye jaten da bena? Ba ez da bain goxua. Ez. Baina indartxu izango zara da. Bueno, nahiago da txura hartu eta hortura junda landu giarreak. Ezotzan asko konbentzitu, 7 edo 8 urte zauzkan, baina beti kontatzen da berdina. Eta hemen kontatu izan dugu moduan, Jose Maria Gurtubaik izan zuen utza, ez? Hemen 40 hau espinakana kontatu du, bakalaude bilo zeatik esaten zen. Jose Maria Gurtubaik esan zuelako eskatu zuen, bidalia zue 100 bueno, erderaz, 100 o 120 bakaladas. Eta bialdu zioten, 1.000.000 eta 120 bakaiu xerra. Eta horri izan zen, bueno, Karlisten aserioa zegoeneen Bilbo, eta, bueno, horri esker, hor batzuk esaten dute gezurra dela, baina historia modu oso politia da. Anekdota politia da. Eta anekdota politia da, ze hori gaina hori da, ze ikusten duzu, eta, karo, antza, telegraman ero bialdu zen, 100, eta gero ikusten da 0 bat, o bat zala, 0 hori, eta gero 120. Karo, 1.120 agertu zianien, esan zuten, ama, eta ni zeiten dut honekin. Bueno, dena saldu zen, aberaztu zen, bueno, niko aberatza basan uste dut, baina, bueno, aberaztu zen. Aberatzak beti aberatzak itzen di, Bai, ez dakit nola iten dute, baina badaukat errestasun hortako, Kabereien artean batzen die, eta... Bai, ez da, hor geratzen da. Bueno, honek bakaia bakin beteta oso onak geratuko ziren, kaneloiak bakitzue, eskenean, edozein betegarri hon hartzen da bila, da danakin oso goxo geratzen dila, baina guk kasuanetan ingo itxugu, ziazer bakin, eta porruekin. Beraz, automatian holan erregozisa itxendan bitartean, joango gara, bete garrixa prestatzen kaneloiena. Beraz, hemen txaukau porrua, ontxe erregoziko dugu, eta gero joango gara ziazerrak gehitzen. Eta segitxuan, jarriko gara gure pasta faltsua egiten. Oso, ondo. Bueno, ziazerbak hemen ikuste ditu gaina gaur egun nahiko modan daude, hauek xamurra direnak, asteak direnak, eta horrek gordinek, bakigu barazki guztiak kosinatzen baitugu, hor mineralak eta vitaminak eta galdu egiten dituzte batzuk, ez? Hemen ziazerbak gordinek janda, noski, nutrizionalki interesgarria badira, baina ez dira kontu zibile dira aurrak eta giltzurrunetako arazoa dituzten jendeak.
hori jakinda, bueno, lasai jan, ze gaur egun ensaladetan eta sartzen dituzte, gordine jateko aukera dago, baina, bueno, holako arazoren bat izan ezkero, umeak izan ezkero, bueno, egozialdi bat, baina egozialdi txikia izan behar da, ura irakiten ditugula. Sartu eta atera batia, minutu batekin nahikoa daukagu, ateratzen ditugu, horrekin ja, kozinatzen ditugu, eta ondo sukatu, txikitu eta erabili, tortilla bat eiteko, bexamel bat botatzeko, pure bat eiteko, nahi duzu egiteko, oinarri baten moduan bezala, salteatu eta baratxuri pixkatekin zoragarria dira, eta, bueno, bizuei, eskura daukagun barazki bat oso interesgarria dana, eta, bueno, azido folikoa dauka, eta, bueno, vitamina pila bat, eta interesgarria dela gure osasunantzako, Hori da. Horregatxik aukeratu dugu gaur. Horregatxo, noski. Berez, Alberginiakin dezuen batere jotzen, baina esan du, bueno, a ver, nola, guri ere eskatu digute telebistan, sustatu behar da espinaken jatea, eta, bueno, hemendik aurrera jakintza zue, astero, imaginatzen, astero, daukagun moduan, ostegunak izatea, espinaken, zia zerben eguna. Hauki genuen astelen veganoak? Bai. Igual, ontxe, zerban astelen. Hemen joku gehiago emango luke. Segia esan, zia zerbakin, eundaka errezeta hongo dira, seguru. Baina eundaka, hori ikuste dut, edozein osagaiekin hartu dituzu, tomateak, hartu gazta, hartu porrua, eundaka errezeta hongo dira mundu mailan osagai batekin, eta joku emango lukela, denboraldi oso bat egiteko, bakarrik dena, ez dakit, Alberginiakin egiten. Aspergarri izango, noski. Guk hemen beti sustatzen duena da, danetari jan behar dela. Hori da. Neurrian, noski, azkenean, hori garrantzitsua da, betu, vitaminak, oina ipatu itula eta gaur egun oso normala da, duela garai baten, ez egiten, existitzen ziela. Bazakien, gizakia, bazekien, osasunarekin zekusia zeukada zer jaten dugun, ez? Eta gauzatzu janda ero, osasuntxo, ero pixkatanetik janda osasuntxo, ero ez. Hor frogain zuten, txori batzuei hartu eta arroza besterik ez zieten ematen, eta ikusi zuten gabezi batzu zeuzkatela. Orduan, kontuatu ginen, hor zerbait bazegoela, mikronutriente batzuk gero bazeudela, baina, claro, hasieran ez gen euskan eskura gaiak horrek hori aztertzeko eta, ez? Gero hasi ziren, eta izena vitamina bakizu nondik datorren? Nondik? Hau da, latinezko vita, bizia nahi duena, eta amina dala konposatu organikoa. Abetu. Eta gero hortik hasi ziren, A, B, batzutie lipos disolbagarriak, besteak ez, eta orduen, gaur egun, azkena B12 da, eta B12 ni pilo bat hartu. B12 da, hori... Kirolarientzako zona, globulo gorriak... Barazki eta bebai, ez? Baita, globulo gorriak sortzen laguntzen duenetako bat, eta ni goratzen naiz, erdi ona nintzenean, erdi profesionala ginean korrik egiten, B12 egunero hartzen duen. Egisa da, badauzela olako hitz batzuk, zientifikoak edo teknikoak dienak, ez, vitaminak, mineralak, proteinak, asko erabiltzen ditugunak gure eguneroko iztegixan, eta gero pentsatzen zut, baina, benetan ze die mineralak, edo benetan ze die proteinak. Eta, gero definitzen, zailagoa da, ez, baina, da, hitz batzuk asko erabiltzen ditugunak. Orduan, guk entzunda badakigu C vitamina oso ona dela. Gaina C vitaminak burnia zurgatzen laguntzen dugu. Zer den C vitamina? Jendia badaki zitrikoetan dagoela, dagoen zerbait dela, ez? Hori da, eta, ona omen dela, ez? Horako zenbak adeusa dakizkigun, baina gero, dakigu teoria gainetik, esaten dena, ez goiti pixkatu lan, eta ez dugula zetan jakin behar, ez? Jakin da pixkate, espadizu zuri, normala da moduan, zeliako batek glutenan inguruan jakingo ditu munduko historia guztiak. Ero, ez dakit, vitamina, ero nik alaba oina raunean topera diltzala, burniaren gabezia dauka. Orduan, berak errez izango izkizu, burnia dauzkaten, ze barazki aragi gorria obena. Eta zeinek daukan, zeinek ez, eta kaso, interesatzen zaiolako, eta ardura bat hartu behar izan duelako, baina bestela, gainetik jakinda, guk hemen botatzen ditugu batzuk, gainetik eskala zientzilariak, eta gaina hau ez da olako. Hau da, sukaldaritza programa bat, bai komentatzen dizu zer dan osasuntxo hau baina neurrian, ez? Hemen txutziko tomate saltza, apotxo bat, murrizten edo beste errezeta itzen dugun bitartian, kosinatzen, zuru utziko zut manduan hemen koiarekin noixian behin buelte moteko, nik kontrolko zua,
Vale. Ondo, moldatzen zara? Eskerreantza, eskumarantza, noantza? Zu nahi dozun erantza. Vale. Ez, txerriekin nik, gaizkiten du. Asko ez taldatuko. Bueno, eta Bota. nik mandolina hartuko dut, eta hemen ingo itxut olako xafla batzuk, Vale. behitxu, alberginiakin. Orduan, alberginian, zati hau, kendu, Vale. hemen ipurdixa bai, kendukotzat, tipik. Eta bitelia, Eta- hau, kuyatxoarekin nahi izan ezkero, berdin, Bai, ez? behitxu, kenduko taula, Vale. geixen bat zuei, hobeto erakusteko. Zera nintxenan, eta bai, kuyatxoak ime bai, oso ona geratzen da. Kuyatxoak, ura geixago askatzen dau, ja, zelan, holaxe. Bai. Ura geixago askatzen dau, eta orduan niri pentsatak hobeto geratzen dela Bai. plantxan lehenago eitxia. Orduan, ura galtzen dau, eta ja, apurtxo bat lehortzen danean, hor aldo zuen. Honek, urak askatzeko guk ingo induna da, irestontzio baten, gopor baten, holan gatzakin jarri. Holan, ura askatuko dau, eta apur bat, sapore daukan mingotz hori bebai, Ur galduko mingotzat dau. kendu egiten dio, bai. Hori da, orduan, hasiko gara, Vale. kontuz eskuekin, hori bai, baina interesgarria da olako xaflak eitxia, Vale. eta gero, bueno, holan Hauek apurtxo gero bat, kozinatu ingo ibiltzeko. dio, holan gordine jungo dira. Gordine jungo dira. Bilduta. Oso Eta ondo. mandolinakin bakitzua aldo zuela, gero bueno, Bai, jokatu tamainua, lodiera, bai. Hori da. Eta ez daukazuenoak mandolina, laban bat, on bat baldin baukazue, garrantzitsua, bakizue. Alberginia, zenarioa, kuyatxoa, borobila diren guztiei, oinarria, azpian, Oi ama. moztu, hor azkenean ez dantza egiteko, eta labanarekin, pazientzia eskerrekin, hartu eta xit, Pazientzia eta abilezia. Eta abilezia eta laban on bat, garrantzitsua, Bai. laban on bat izatea ondo zorrostutakoa. Ze kamutza hori bai dela arriskutsua. Bueno, hor, espinakan kontuarekin publizitatea ze garrantzia dukan aipatu dugu, opeien historiarekin, Bai. eta nioin beste gauza batera etorrenez, enekila, nundi zetorren, eta, ostra, hor publizitate kanpaina handia zegoen. Gaur Zer? egun, emakume ia gehianak gero, hileak kendu egiten dira, ez? Hori, noiz deskubritzu zinuen hori? Gaur egon nahi dute orain, irakurrita, oin dakit, giletek asmatu zuela, emakumeak gaur egon emakume guztiak hile gabe jutea den kontua, duela 50 urteko kontua dela. Ontxe da, gauza- 70. Ontxe dala, ematen dau dala gauza bat, ia derrigorrezkoa dana, baina lehen edertasun bezala hartzen zan. Hori zelulitesak ime bai pasaten zan, lehen. Zelulitesa da gauza normala, uneko 80 daukana, edo uneko 89 emakumeak, baina hori andra batek nahi zauen krema batzuk saldu, da hor hasi zan, inseguridadia sortzen emakumeengan, nun hori zatarra zan, esan ez. Bai. Iliana, kontau, ez dakit zan gileten Dausia. dausia. 19. mendean, emakumeak hilea eukitea zerbait normala zan da hori. Ezan, Bai. ardura, hor ez zitzaion garrantzirik ematen. Hor, gero hartu zen, lehenengo gerra, mundu gerran, hor Bai. giletek atara zituen bere horrek bizarra mozteko xafla finak, estatu batuar soldaduek eta bizarra frentean zedutenean, ondo beraiek errezkendu alizateko, ez? Bai. Eta ondo atera zitzaidan, hori? Eta esan zuen, hemen emakumeetan zerbait egin behar du emakumeekin, ze hemen badago hor merkatu bat nun honi bultzada eman behar digu. Eta gaina garaio horietan ja emakumeak hasi ziren baita erropa esan dezagun, gorputza gehiago erakosten ziren erropak eta erabiltzen, ez? Orduan esan zen, hau zerbait baliatu imar du. Eta 1919 urtean atera zuten horako Milady de Colette deitzen zen kutxilla bat, Aha. eta hau zen oparitzeko zerbait sofistikatua eta holan, saldu zuten emakumeak izateko interesgarri eta sofistikatuak eta izateko, ez? Bai. Eta horrekin hasi ziren bultzatzen hori. Hori hilia kentzea gorputzean zela, zerbait oso sofistikatua eta modernoa. Eta kontua da, 1950 urterako, estatu batuar emakumeen euneko 80-85, ja denak hilia kentzen ziela. 85. Bai, horturako, Ostras. 50 urterako. Eta hori, marketing handixa egon zan hortik eta atzetik. mundura zabaltzen guzen, ze, Bai. zorionez erotamales estatu batuetan gertatzen dana, gero, lehenago ero beranduago, ona eta toki guztietara iristen da, ez? Eta hori, badakigu, jakiekin eta zemak gauzakin ni beti esaten nuen, entzuten genuen, hemen jentea juten da supermerkatuetara shopping egitera, denda baten egotera, zertara, supermerkatu batean sartuta, jendea erotuta, hori ona ez da iritsiko. Iritsi zan. Nik uste dut iritsia da.
jendiak etxian ez du kozinatzen, hori hona ez da iritsiko. Tamalez, iritsiko dala uste dut. Ez dakit, oraindik jendiak uste dut, errexen egiten, baina bueno. Eta kontua da, honekin, hori egon zala evoluzio hori, mundu maila, eta gaur egun, pentsa ezina da, nik goratzen naiz, 91. urtean, eta 12 Eslovenian egon ginela eskalatzen, eta han ondartzara jun, eta emakumezko, hanketan zeuskaten, gu baino hile gehiago. Han ez zeukaten oitxuraik, hileak kentzeko, eta normala, baina, gero, oin aurten egon gara Eslovenian berriro, eta ja ez dago inor hilekin, denak hileak kenduta euskaten. Zelan zabiz tomatia zaintzen ondo? Nabil, ondo dagoela uste dut, bere puntu hartzen dira, krematxu geratzen, laster prest. Oso ondo, prest dagoena bebai porrua da, eta ontxe joango gara, apurtxoka, ziazerba gehitzen, bakitu ziazerba pila bada euskaula, baina ontxe beruakin ja kontaktuan heltzen dienean, esertan geratu di, mendi bat jarri eta gero... Hori da, berutz joango die, apurtxo bat urakin lagunduko ditugu, eta listo, betegarria, ia prest. Oso ondo. Betegarria bukatzeko, rikota gazta daukau, honei arrautza botako zau, eta gazta ondu apurtxo bat birrinduko gainetik, saporia apurtxo bat altzatzeko. Oso ondo. Bestela, listo. Bueno, marketinga aipatu nontan, psikologiarekin ze garrantzi daukan, aipatu beharra dago. Hor dago, Diderot efektua, deitzen den zerbait. Diderot, hau zen, Denis Diderot, eta 18. mendean opari bat jaso zuen, bata oparitu zioten. Bata? Bata bat. Ah, bale. Bata. Etxian jazteko lan... Txabusina bat. Teknikoki esan da, txabusina bat. Bale. Eta kontua da, erosi zuen da, ikusi zuen, oso elegantea zala, baina beste erropekin daia etzala, besteak edatzen zila puru bat, txartu hau. Orduan, arazo bat zeukan, ez? Eta zizan erosten gauzak, berez pentsauta ez zeuskala, baina, bata horrek ekarri zion, hori erostea. Ordo, beste fenomenoa ditzen dela, Alfonso Ferguson psikoloak esaten du, zuk erosten duzu, zuk daukazu zure sofa, eta kuxin bat erostezu, kojin bat, ez? Txikitsua. Txikitsa da, ez dela komplementua. Eta bat batean, ostra, oine sofak honekin, ez da baten, eta bukatzen oso, sofa berria erosten, aurreko armairu berria erosten, ez da gizar. Eta hori zegati da, zuetako gehien hori, ero guri ere gertatu zaigu, erostea. Bakizu batzutan, nahi ez eta beharrez izan, satisfazio txiki bat ematen da. Zerbait berria ikusten du zure burmuina, zerbait berria ekartzen duzunean etxera, endorfinak askatzen ditu. Endorfinak, bai. Eta horrek ematen dizulako, satisfazio momentu bat, puntu bat, eta ez denun beharragian, 10.000 zakik gertatzen zait, 10 pare zapatilla dauzkat. Baina beste batzuk, ostra, horre beharko ditu, zegoen lokatza dago, eta honek hiltze berezi batzu dituzte, eta ez duzula behar, baina, erosten dituzu, eta momentu hortan, sentitzen zara? Eta, lehen esaten genuen, estatu bat barra shoppinga asmatu zuten, batzekiten zerbait, shoppingakin ere, eta gaur egon, zenbatetan, juten gara, erosten ditugun, gauzak beharrez dituguna, baina zegatik, ematen digun, satisfazio horregatik, ero, ez da, eta hori gainera, segitxuan joaten da. Segitxa da, niri asko pasaten gatela erosketakin, nahi baino geixau, eta hori pasaten gat, zehose erosita, segitxuan pospozik, igual poltza berri bat, ilusioan aukana erosteko, eta pila bat, 3 egunetara postasun hori, eta gero poltza horrendako erosi beharko duzu, alkondara bat, zein ondo juten den poltza horrekin. Eta biot, zapatakin olan konjuntuan aukitzi ez dakiz eta azkenian ez da duzu. Ez da bukatzen, inoiz. Bizitza santan. Koska egiten dan, lehatzaren, bere bustanai koska egiten dan, fenomen hori ezaten dan. Azkenean, hor, bueltaka, eta holako mundu batean, konsumismo mundu batean bizi gara, eta eroste ditugula askotan, eta ni pein baino gehiatan gertat, eta da esaten zo, zigor. Hartu arnaza. Bai. Behar dut hori? Behar duzu? Ez. Ez, orduan, aldut erosi, noski aldut dala, baina behar dut? Ez. Ez oso behar. Orduan, horre batzutan, odolotza behar da, eta, gauzak, igual, bi aldiz pentsatu, eta esan. Ez, hori, gero, danak, jende guztia horke kexak agoten da, negarrez, diru gabe nabiltza, nahiz iristen hilabete bukara, eta behiratzen dizuna, normal da. Mesedez,
Kotxe berria, ez da izer, eta egisa da, dauzela bier batzuk basikoa diela bizitzeko, jana, lo ikia nun baiten, da olako gauzak, baina gero dauz beste behar batzuk, apurtxo gehiago sozialak. Ez, ekitaldia, lagunekin eta gizakiak oso persona sozialak gara, hori da. Oso. Ez baina, nahi dut esan, ez sozialak lagunekin, poteuan ataratzea, baizik eta gimnasiora joatia, bidaiatzea, erropa mota konkretu bat erostia, eta hori azkenean, die beharrak, baina gizarteak sortzen zutzunak, ez dia beharrak bizitzeko. Baina ala eta beguk behar bezala ikusten ditugu batzutan. Negor, inguruan ikusten ditugu, udako gauza gorde ditut eta neukoa jarri ditut armairuan. Ni beti dena berdina euskatan, eta udakoak udan eta argi dago. Frakamoza jarte dituzu abenduan, beraz, bai. Nik ez daukat inun garazik, jendia ingurukoa ez zairala, ez daukazu hotzik? Ez. Ez daukazu hotzik? Ez. Holan ez ibiltzearren galtza luzea jartzen ditut, baina jendia beti danak, galtza motzetan gustatzen zait ibiltzea, eta nigatik beti biliko nintzen. Ni, junan naiz elurretan dago mendipunta batera galtza motzetan, da hanketan ez dut otzik eukitzea. Goian bai, hori bai, belarriak eta ondo tapauta, eta hortik bero asko juten dela. Txapela, holan belarri xerta bateko. Eta hori bai, baina gero hemen di bera galtza motzak. Eta frakamotzak. Hori bai. Ez dakit bakite, zerbait arraro izango da. Hemen txepetegarri xa prest, egin joguna da, porru bat azia zerban nahazketia, ona bota, rikota gaztara, arrautzara, gatza piper beltza, eta gazta ondu, apurtxo bat, gazta ondu bai, gordein gauzek, ero, kaneloieten gainetik, bota bat zau, beraz. Hau prest, eta, betxo hemen txaukat, papela xurgatzeko, ikuste duzue hemen, ez dakit Imanol, aldozun, holan hartu, zeran likidua ataraten dan. Bai, kantak, hori bai, pila bat, eta edozein barazkiri botatzen badio gainetik, pila botatzen dio, baina justo alberginean interesgarria da, ze mikastasuna kentzen diogu. Hori da, behar joango gara honek lehortzen, gutxinaka, eta gero betetzen, ez? Honek betetzen. Ontxerak utziko dut, bat betetzen, eta nik lana daukadanez, hemen geratuko naz. Honek eitzen, honek lehortzera, eta gero, asmoa da, bat hartzia, hemen txaukau betegarria. Eta betegarrian, koiera txikitxo bat. Jartzia, eta ogolaxe, buelte emotia. Eta kanelo itxura daukaunian, listo. Honek joango gara gordetzen, eta gero, labeko erretiluan. Eingo, tomate saltza oinarrixan, honek gainetik, gazta eta labera. Baina, hori ontxe ikusiko zuen. Hemen txaukau tomate saltza. Tomate txerri saltza? Hori da. Gure baratzeko tomate txerri saltza? Italian... Saldik, behar da, hola, nobeto saltzen. Gure baratzeko ez die. Gure baratze ekologikoko tomate txerri saltza? Hori, Italian badauz kontxerbak, tomate kontxerbak, eta desberdintza dituzte. Hau da, San Marzano tomatea. Hau da, txerri tomate kontxerba. Da hori. Hau, iparraldean izango zen, amatxiren baratzeko tomate txerri saltza. Ekologiko. Hori, tomatia, oinarrian, eta ben, enditzugu gure kaneloiak, lehen erakutzetako bezala, beraz, joango gara, gutxinaka. Osondo. Hemen jarten. Eta eroekin magia ingo du, padre. Desagartara zingo ditugu. Bai, sabelian. A ber, urriak hau eta 11an, 89 urte, Judini hil zana. Judini Gaztia zara, nik enuen ezautu, baina entzunda daukagu, ez? Hau, eskapista eta famatua zana, hau, zeukan, txinatarrestak izzer, tortura, iten zutela zintzilikatu hanketatik, hartu, eta holako potzu baten, kristalesko baten sartzen zuten, kateatuta eta minutu gutxiren tartian, askatu, atara iten zen, eskuak askatuta, eta ez da izan, minutu irauten zituen artista omen zen. Bai, hau, eriotza izan zen berezia, honek antza zeukan aguantatzen zuen, edo zer esate zuen, da izan zen Kanadan, olako bere emankizun bat eta gazte batzuk, ikasle batzuk juntzitza izan da, zuain gogorra zela, guk, eman ezkeru kabilkada batzuk, aguantatuko zeruke, eta aguantatzen zituen, honi, zeuskan fro bat, ematen ziotela egurra, eta baina prestatu baino ez, hor gogor jarri behar zen gazte batek eman zion, eta antza apendizitisa omen zeukan, eta lehertu intzion golpearekin,
eta hil zan infekzioarekin eta... Ze drama, mutel. Bai, baina, esaten zuela, tipo bat gai izan zala hartu sartzen zutela, ez dakit nolako egoeretan dana, txantxa batetik, zebera gaina hori, txantxa batetik etorri zela, ez zarela gai. Gizon bati, gizonak ze simplea garen, Ez zarela gai ez dakit zer da, nola, ez, eta, boseolaria omen zan baita eman zion gaztea, eta horren erru, segun batzutara, hilein omen zan, da. Gaur egungo, gaur egun euskal magoak eta euskal oso onak, ez bakarritxan magoa, beste hainbat atera dira, eta, erreferentetako, mundu maia. Bai, basan, ikenak isen bere diotzan... Bai, hola izan, tamales, danok esako zuten hito eta leo, ez, ditxu, honek desagartzen zingo ditugu, baina modu on baten, beraz, labara doiaz, momentutxo baten, eta 10 minututan, magia ingo, zuko esan bezala. Zerriñue. Plop, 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 plop. Zeitxura. Holan, oin programa saioa jarri duenak, iluna ikusiko luke iskinetan, baina bestela, eluke jakingo, alberginia, holako, kanelo batzu dira, Bai, zuritzen baduzu alberginia, ez? Bai, hori da. Eta jende asko esaten da, alberginia nazala jaten duzu? Bai, jaten da, nahi izan ezkero kendu alda. Kalterik ez du egiten, inungo kalterik ez du egiten. Zerbitzoko todan minimalista. Vale. Bat bakotzan dako, zen ikusten dut geixa o ez dugula jango bakarrik erretzen dagoenakin. Osten dienean... Bai, egia esan. Hor, bai. Tomate saltza purtxo bat. Gero hartuko gehiago. Eta, listo. Gure, albergini kaneloiak. Nahi eskularroa. Hola xe ondo beba. Dalatarako balixau. Bai. Venga, eman. Hau? Eta beste hau. Ikusten duzue, testuratik, alberginiak ordini sartu dugu, baina hor egondan 10 minututan labean kozinatu zaigu. Hori da. Oso ona. Bero bezain goxo. Benetan, Oso goxoa. Naiz gogoratzen aurrek adinakoak izen itunean nolako ze zapore zukaten, baina hau. Bai, egarrixiakin. Azkenean hori bete garrixa. Etxen dakotzuna aprobetxauzue bai enleike, baina holan goxo geratzen dira. Eta romesko saltza egin jo behin baino geixotan, baina kukuiuekin ez dut, ez? Aurreneko aldea. Eta plantxan ingo jo. Tuterako kukuiuak plantxan romesko saltzarekin eta idia zabal gaztarekin. Zerbait ezberdina, zen normalean, kukuiuak eta petitanoken salan jaten ditugu, ez? Hauek plantxan egitea badao, gaina norzan, Ferran Adriak bazeukan errezeta bat, etxeko langileena, egiten zuela olako menda ospino lio batekin gainetik eta, gu ere, Katalunia, romesko saltza bat egingo dugu, eta gero, idia zabalgazta antxoatzu gainean, eta hau mokaduko zerbait, erreza eta goxua horrela pesaten dena. Romesko saltzarako tomatea eta baratxuria 200 gradutara 45 minutuz laberatu. Romesko saltzako gainerako osagaiekin irabiagaiaren ontzian jarri, birrindu oliba olia botatzen diogun bitartean. Kukuiuak erditi moztu eta plantxan egin bi aldeetatik. Atera eta gainean idia zabalgazta, antxoa batzuk eta saltza pixka batekin zerbitzatu. Orduan, hemen aurreatuta garritu ja dagoeneko, romesko saltza egiteko, ditugun tomateak, hauekin goitu dala, zuritu, eta hemen jarriko ditu gainerako osaiekin direla. Ogi txigortua, ogi lehorra, hemen daukadana, hau gero ikusiko dut. Ur batzuk, bestatzuk almendra txigortuak ere erabiltzen ditugu, guk urra jarriko izkigu. Ospina, olako koiarakada bat, ero bat eta erdi gutxi gora era. Beraiek erabiltzen ditute hango inordan ero piperra, egu piper txorixeruan araki erabiliko dugu. Gutxi gora, hemen 35 bat gramo. Horregatxe izan euskal katala nolan fusioa, ez? Guk esan dezagun, beraiek ez digutela entzuten oin, suposatzen dut, hobetu indu. 2 baratxuriren aragia,
Hemen, labean inditxugunak, orduan, potente izango da, eta tomateak zurituta, bere mami guztia hemen sartuko dugu, eta berritzen hasiko da, oliba botatzen diogun bitartean. Eralontzi bat gutxi gora, erdia, 125 miligramo. Maonesa bat izango bazan bezala, holan gutxinaka botaten, ez? Hori da. Bueno, gutxinaka, ziren botako dio desente eta geroko. Hori da, gero zuzenduko. Romesko saltza, danok erlazionatzen dugu Kataluniakin, orokorrian, baina jatorrixa dauka Tarragonan, Serraio izeneko marinela auzuan, 1880ko hamarkadan, eta berez jatorrixa da romeskua zaukan beste erresta batetik. Dau, erresta bat deitzen dela romeskada, eta honek zaukan olako erregozi bat, olako sofrito bat, nun, zeusen tomatiak, zeusen fritu lehorrak, berakatzak, intxaurrak, eta, horrekin plater desberdinak iten ziren, romeskada, baina gero, romesku bezala ezagutzen da. Adibidez, Valentzian eta Katalunian kostaldian badau beste plater famatu bat, suket deitzen dana, hori txorienen ein jogu behin baino geixautan, eta hori, bada, azkenian olako gixatu bat arrainana, kostaldean asko jaten dana arrain desberdinekin, eta horren oinarri bai romesku saltza izaten da. Berez, indar asko dauka, eta oso goxua dauz, potentzia dauka, eta lehen taldekide batek aldeten zaren, zerekin aldugu, guarnizio bezala erabili. Barazki herriekin, ondo doia, barazkixekin, arrainakin, niri holan galuziakin plantxan gustatzen jat, oiasko erre batekin, danakin, da saltza bat, ondo doiana. Espageti batzuei ere, pastari botatzen badiozu. Bai. Zoragarri geratzen. Bai. Oinarria behitu zein da, tomatea eta baratxuria dira gehien, esapore gehien emango ditiana, orduan. Eta jendeak pentsatzen dau, romesku saltza eta salbitxa da, berdina diena. Baina salbitxa da bakarri da, saltza kalsotekin eta jaten dana. Orduan, naiz eta osagai nahiko antzerakoak eraman, desberdintxasuna dau. Eta salbitxa da bakarrik kalsotakin jaten da. Bakarrik. Erzeta bat idatzi du nik oin porrua konserban salbitxa dakin. Aldozu. Lehen esan dugun bezera, sigurek esan dugu, lehen pastak ibe bai aldozuela zerbitzatu, baina tradizionala da kalsotakin jatia. Guk hemen ez dauzkagunez kalsotak, porruak, inaldituzu egozi, eta gero horrekin, bestela, errexaldera hartu, porruak konserbakoak, gero plantxan egin, eta erabat aldatzen da, osagai berdina, plantxan egiten bauzu, eta ero, esan dakoa, saltza honekin, ero romesko saltzarekin, bikain geratzen da. Baina gero ingo, idatzi oso errezeta hori, txorienera ekartzeko. Txorienera, idatzi ja. Eta baberuakin da dana ingo? Horan kalsotakin itxen da bezala? Ez porruakin ez da baberoi behar. Ez da behar rolak hori, mesedez. Ez. Armoa da, baina, pusketan, pentsatu nuen, nola, platera nola jarri da, pusketatan tamainokoak sardezkarekin hauan saltzeko. Horan, errexaua. Hori berez da, hori, ez? Jartzen dituzte guantiak, ero, lana, sekin... Ez dizuegu parre iteko aukera hori. Batzuk amantala, eta bai, hori esperientzia bikaina da. Gaina, kalsota egoten da, Donostin uste dut, nintxe Gipuzkoa, Donosti aldean, badau jatetxe bat, katalanak dira jabiak, eta itxen dauena, kalsota da, ofiziala. Iñaki Uribe, saltzan, Durangon, txorienen egonda da, behin ero bi aldiz, arek beti urtero ekartzen ditu, eta erretzen dituan bere dendan, eta ero eskaintzen ditu, bai bertan jateko, ero bai etxera eramateko. Gaur, ez daukau esporrurik, ez kalsotzik, baina euskau kukuyuak, eta kukuyuekin bai, primeran doian saltza bada, tuterako kukuyuak, imaginatzen dut ekarri dituzula. Bai, ez dakit tuteran, justo tuterako, baina bai. Totzezu galdetu? Totzezu galdetu nungua dien? Bai, baina ez dakit, ez ziaten ulertzen, ez dakit. Komunikazioa ez da egonon. Falta. Normalian, edo famatua dienak, tuterakoa die, eta famatua benetan badana, da euren barazki jaialdia. Hor martxo bukaeran hasten da, eta aprile arte irauten dau, eta sasoiko barazkixei omenaldi bat itxen jake, gainera egitaraua da, primerakoa egoten die menu berezixak, pintxo ibilbideak, lehiak eta desberdinak, gero postutxuak, bebai, artizautza eta beste motota batetako gastronomia bebai indartzen, eta, bakit, geratzen dela, baina, zuen agendan apuntatzeko, ez da utxarto. Aukera hor daukazu, Aukera hor daukatzu. Zue, egon zara inoiz? Ez egun hortan, ez egon sekula, baina nik ere apuntatzen dut, ze benetan, interesgarria, eta holako asoketan da,
Hori bai, beti diruarekin joan, Naiz eta gaur egun ni uste dut olako postuetan autotafonoa gehienek badaukate, ez? Bai. Nik uste dut hori ja... Eta ez daukanak bizuma dauka, berez? Egia da, aukera hori ere bada, Claro, ez da baitzakirik, naiz dirua eraman edo, naiz ez eraman, gastateko aitzakirik, lasai, egongo dala. Ez, eta gastatu in behar da, bai. Eta holako tokitan gastatu in behar da, ze behar dute, eta laguntza ematen diogu. Bueno, kukuiluak horrela erditi moztu, sartai bat zubizian jarriko dugu, eta ingo duguna da, oliba olio txorrota bat, eta plantxan ingo ditugu, bi aldetatik. Eta gero, gatzik, ez dio botako, zeatik, Idiazabal gazta eta antxoak eramango dituelako gainetik. Orduan, bueno, kontutan izan, nahi izan ezkero pixka bota, baina horrek gatza emango dio, bi osagai horiek. Orduan, neurrian, mesedez, pasatu da. Oso ondo. Bakigu barazkixak oso garrantzitsuak diela gure dietarako, ez? Osasuntxua diela, funtseskuak digestioa errazten daue, batez be osto berdetakoak, letxua eta bar. Baina, bueno, astronautek hortxe aukie gatazka bat letxuakin. Bota. Baina, bertan, azten dituzte, ez? Gaina uste horre ez... Bai, azten dituzte, eta bauki olako aztegi berezi batzuk, non letxuak azten dituzten. Bai. Zer, beti imaginatzen duzu astronautan elikadura, tubotxuetan. Tubotxuekin, pastillekin, eta baina, ontxe badukie, letxuak azteko mikrograbietatean, baina, landareak berek, mikrograbietatean olan astiagatxik, sortu leike olako partikula pozoitxu batzu, baina ez oso onak arriskutsuak izan leike. Kaltegarrixak osasunantzako. Eta hori da, Scientific Reports and Microgravity aldizkarian argitaratu zabien. Ia betero erosten du nik hori. Bai, dauke kutsatzeko joera geixau, eta hau geratzen da estomengatik. Estomenak die, olako mikroorganizo bat gure planetan estienak garatzen. Baina orgoian bai. Baina orgoian bai. Orduan, ontxe dabiz, lortu dituzte letxuak astia, baina ontxe nahi daue, hori bebai ekidin. Vale. Astronauta koitxak entzaladatxo bat jateko noixien behin, holan fresko. Bere zor da bizanian, eta bitxu. Indala urte batzuk ezinezkoa pentsatzen dakun zehose, letxuak astea angoixan, gaur egun posible da. Eta gainera, bueno... Igual errez eta errepikau leike, nahi dut esan, baina beraiek zientzilarei talde bati lana eman diote, oin egongo dia, ez da izeman milioitako hor inbertzio bat, ikertzeko, letxuga horiek nola jangarri angoian, ze, salaga bat angoian udata negua, ez bardinak izango di, ez? Bardinak izango di, eta zuk pentsau, letxugan gauzia oso garrantzitsua dela, ze kaltegarri xata batzen bada, eta batek hartzen bada, misioa pikutara. Aragoraino joan. Eta gero gaixotzen badie, inbertsio handia dau, misio osoan, eta letxugian zapusten baduzu, hobe horbe inbertitzea. Bueno, hemen, hauek, nahi izan ezkero, txingarretan eikia badao, eta benetan puntazo bat izaten dela. Orduan, jarriko dugu, romesko saltza inguru guztian, gero nik, olako errezeta jartzen dienean, olako katillu baten ero, maira, ataratzen baduzue, romesko pixka bat, gehiago, norbaiten nahi badu bustiero, kalterik ez, jarriko itxu, kukuluak, holan, kanporantza, eltzeko errexao, nahi izan ezkero, holan politxo iruditu zait, eta horrela jartzen ditut. Eskuekin jateko da asmoa? Eskuekin jateko asmoa, bai, hartu, eta mokaduko zerbait. Este platertxo bat, eta bi hauek hemen protestan daudena, atarako itxu, eta hauek utziko itxu, lantaldeak jateko. Agona, atzera, eta, oin, hemen daukagu. Idiazabal gazta, hartuko dugu lako zuritzeko gailu bat, hemen jongo gara botatzen, eta jarriko dugu Idiazabal gazta pixkat gainean, Idiazabal gazta ero nahi duzuen gazta, zuek aukeratu gustokoena, baina holako ondu bat ni jarriko nuke, Jendeako egitxara... Gaina bere guti baduka bat oso kapritxoan daukala niz, jarriko zuzurea bitxu. Jak. Lankide olekin. Holan, jarriko izkidu eskaka batzuk. Eskerrek asko, mutil. Ez da zaitek, bi gainera. Bi gainera? Bi zutzako. Baina hemen asko gara, nik dana niretako besto gura, Danentzako da, lasai.
Eta Sí, bukatzeko, nik egia esan, olakoetan, hau nahi izan ezkero gero soplete batekin pixkatero. Hau, entzalada epel desberdin bat, ez? Eskenean oso itxuta gauz, kukuluak, letxuga, da olako osto berdiak jateko entzaladan, baina bitxu, beste modu baten bai jan leike holan plantxan egin ja, eta... Eta hemen, antxoa batzuk, Zuk esatu oso eskuakin nik alatabe sardexka eta laban atarakot, zuzeu, etxian zeude, biteldi, hemen bakoitzak, ni lagun badaukat, oraindik, otarrainskak sardezkarekin jaten dituela. Zuk eskuakin jango zuen? Artista da, benetan. Otarrainska labanarekin zuritu egiten ditu, eta esatu oso, ai ama. Abilezia bia otarako, Eta nik ez daukat, ez da pazientzirik ez. Eta hemen dauzkazue, gure kukuiuak plantxan, romesko saltzarekin, eta idiazabal gaztarekin. Bene. Hor daukazu, sardezka, eta... Men, saltzan bustin behar da ondo. Ja ba. Bo. Bo. Ona. Oso ona. Oso goxua. Bustin behar da Oso bajan, beste bajan. Sentitzen dut, benetan baina. Ona hau. Eta gur, saio hau egiten dugu gero jan egiten dalako. Bai. Ez gara lotzatzen. Gero esaten da, jendeak galtza osku kaletik eta imeiez, eta zeitzen duzu sobratzen dan janarixa egine? Sobran. Hemen ez da sobra. Ez. Lantalde onditxa gara, dana banatzen dugu, eta dana jaten da. Eta gu, bueno. Hemen gaude, eta gazte eta lirain. Sekretua zein da danetari jatea eta zuek kosinatzea etxean. Eta bihar noski, txorine ikustea. Gu hemen izango garata. Bihar arte, agur.